Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Bizkaia irratiko entzuleok, hau barria da. Badakizue jakin ikasturte barriagaz batera, jantzia aldatzen dugula, eta kasu honetan Eusko ikaskuntza ezagutzeko ere aukiko dugu orain hasita eta aurrera begira ikasturte honetan. Jon Kortazar 1955 urtean jaio zen Mundakan, Euskal Herriko Unibertsitatean katedraduna literatura arloan 1982 urtea ezkero, literaturaren historian irakaslea, idazlea eta kritikoa besteak beste, eta Eusko ikaskuntzari jagokonean Bizkaiko lehendakari ordea. Gaur Bizkaia irratiko konbidatua bere bada. Ondo etorri, Jon. Eskerrik asko, zemoduz. Eusko ikaskuntza ezagutzeko gogoz gagoz kasu honetan, eta irratsaioa eukiko dugu aurrerantzean sintonia honetan, esan dugun moduan. Zeu Bizkaiko lehendakari ordelegez zagoz hemen, beraz, azaldu iguzu irratsaio honek segaitzik, nos? Bai, komentatuko dut, pixka bat, Eusko ikaskuntzak badauka interes berezi bat, baina oso handisa, irratsaio sare bat egiteko Euskal Herriaren barruan, ez da. Ez bakarrik Eusko ikaskuntzaren asmoak eta eginkizunak agertzeko. Badauka beste helburu bat ere. Eusko ikaskuntzak momentu honetan sare zabal bat dauka, interneten bidez, Eusko sare deitzen dan buru bat dauka, gela bat dauka. Eta irratsaioen gaiak, eta milak gai desberdin dira, egunean tratatzen direnak, eta egunak ekartzen dituenak, saio guztiak interneten jarrita dagoz. Eta horren pentsatu behar duzu, hemen Bizkaia irratian, zabalduko duguna, entzuten duguna momentu honetan, gero interneten jarriko dala, eta Argentinan, edo Txilen, edo Uruguayen, entzuteko aukerea ere egongo dala. Eta helburua hori da, hemengo gaurko egunerokotasunak ematen da dena. Ikuspegi batetik azaltzea, baina gero ikuspegi xume hori, pertsonala, bizia, hurbil hori, beste euskal mundu batzuetara zabaltzea, ezta. Hori da, beraz, leioa izango da, eta ez edozelango leioa. Hau dana dela, ez da lehenengo esperientzia, winen bidez, eta ostean internet bidez, zabaldu duzuelako aurretik, zeuen inguruko informazioa, Jon. Bai, esaten dutzen moduan, hainbat irrati dagoz, bai Nafarroan, bai Gipuzkoan, bai Araban, eta baita ere Bizkaian, Eusko ikaskuntzaren hitzarmen honekin lanean, ezta. Bizkaian orain arte indautxu irrati izan dugu, batez ere irratsaioak gaztedera semanaz, noizbenka egiten ziren baita ere euskerazko batzuk. Baina pentsatzen genduen Eusko ikaskuntzan, beharrezko zala, euskerari bere tokizia, bere toki garrantzitsua emotea, eta horregaitik, pentsatu genduen Bizkaia irratia oso guretzako toki egokia zala, hitzarmenak egin eta euskera utzesko eta euskarazko eta euskara utzesko irratsaio honek egiteko. Beraz, ez da bakarrik izango erozelangua, ez badere, guretzako berezia da. Badinotzut, noizmeinkako euskararen presentzia bihurtu nahi dugulako beharrezkoa, egunerokua, eta irratsaioa behintzet egiten den unekua, ez. Horretarako ahalegina egingo dugu, eta horrezetarako hasi dugu gaurko honetan Eusko ikaskuntzari eskainitako saio berezi hau. Horretarako Eusko ikaskuntza bera ezagutu behar dugu, eta horretarako denporan atzera egingo dugu. 1918 urtera jo behar dugu, eta ez edozein lekutara, Oñatira, Jon. Bai, Eusko ikaskuntzak izan du, asmo bat, izan zuen Euskal Herrian unibertsitaterik ez egoan momentuan, berak bete nahi zuen unibertsitate baten tokia, ezta, unibertsitate batek egiten duen egin beharra. Behar bada, gehiago 19. mendean, Inglaterran egiten ziren beste erakunde batzuen antzera, ez unibertsitate formal bat egiteko, ustearekin bai, baina ez eginkizunarekin, azken batetan,
legez, edo unibertsitatea badago, edo ez dago, ez. Gehiago da, garai hartako akademia erakundeen antzera sortzen den erakunde bat. Eusko Ikaskuntzak bere barruan biltzen ditu hainbat eta hainbat jakintsu, eta berriro akademien antzera, zientzia eta letren akademien antzera lan egiten du. Hasiera batetan kongresuen bidez. Kongresu nagusi batzuk eratuz, euskal kulturari buruz, euskeraren hezkuntzari buruz, eta orduan jakintzuak bilduz, eta garai hartako pixka bat termometro gisa baita ere funtzionatuz. Hausnarketarako eta gizartean eragina izateko asmoarekin, ezta. Eginkizun berri bat kan, eta zan azken batetan jakintza jaso baten ispilu izatea, ez. Hori 1918 atzera eginda, kongresua egin dutazue referentzia, orduan 3 kongresu handi egin ziran, eta hor hasiera aretan Eusko Ikaskuntzaren izaereari jagokonean, batetik Euskaltzaindia aitatu behar dugu, ikastola du bai. Bai, badinotzu, pixka bat, berak erakunde nagusi bat izan nahi dau, eta, bueno, euskal kulturari eta euskerari garrantzi berezi bat ematen dutzu, ez bakarrik horri, antropologiari, etnografiari eta bar. Akademia gisa eratuta, orduan sailak eratzen dira. Momentu honetan, uste dut 17 sail, 13 sail desberdin garala. Baina garai hartan ere baziran sailak eta orduan sail bakotxak eratzen zuen bere kongresua. Bueno, izan nahi zuen, badinotzut ez, izan nahi zuen esen zientzia eta letren akademia bat. Baina, babes nagusi bat zan, eta denporarekin semeak neurri batetan hasi egin ziren, naiz eta denpora labur batetan hasi. Eta orduan Eusko Ikaskuntzaren barruan sortu zen Euskaltzaindia, eta ondoren Euskaltzaindiak bere independentzia hartu zuen. Eusko Ikaskuntzak ere eratu zituen ikastolak. Lan handia egin eban, eta neurri batetan lortu zuen, bueno, momentu honetan guk ditzen dugu kapital simbolikoa, ez da dirua, baina bada balore bat gizarteak estimatzen dabena. Eta estimu nagusi horrekin hasi zen lanean Eusko Ikaskuntza. Erakunde berri batzuk sortu ziren bere babesetik, eta neurri batetan orain bestitz bat ere erabiltzen da legitimitate handia lortu beban, zinezkortasun handia gizartearen barruan, eta kontuen hartu behar da adibidez, Euskal Estatutua, lehendabiziko estatutua, Eusko Ikaskuntzaren zuzenbidean jantziak ziren pertsonek eratu ebela, eta idatzi ebela, ez da. Aurton bertan badira uste 35 urte estatutu hori Eusko Ikaskuntzak aurkeztu zuela, eta hori ere ospatu dugu neurri batetan. Beraz, gauza asko dire barruan. Bai, esate baterako ez dute aitatu aurretik, baina hori 2. ardatza bere badago Euskaltzaindiagaz eta ikastolakaz batera, eta liburuak dira, ezta? Eskola liburuak ere ez da egusan alboratu. Bai, pedagogia lan handia egin eban garai hartan. Iaia, kundon hartu behar da baita ere, 18tik aurrera ez direla urte xamurrak euskerarentzako eta euskal kulturarentzako, eta orduan, saiatzen dala nolabait esateko eginkizun nagusi bat izan bai, baina eragin soziala ere astu barik, ez. Hor, Eusko Ikaskuntzak bere frutua emone ban, eta loratu zen frutu hori, etena etorri zen ostean. Bai, egia da, Gerra Zibilaren ostean Eusko Ikaskuntzak bere lanak alde batera itxi behar dituela. Funtzionatu zuen, ze hor badago pertsona bat Eusko Ikaskuntzaren zeraren barruan, izteraren barruan ardatzaten borra dena Jose Miguel Barandieran, eta, neurri batetan Eusko Ikaskuntzak funtzionatu zuen baita ere, iparraldean. Baina egia da, bere eginkizunak gitzitu eta txikitu egin zirela, eta orduan askoz ere ez zuela izan, presentzia nagusi bat Euskal Herrian, eta gero barriro fundazio bat gertatu zen. Bai, Barandieran esan duzu, bere izan zen lehendakari, ostean beste izen batzuk, bere ekarri da iguzen gogoran, Gregorio Monreal daukagu hor, Juan Jose Goiriena de Gandarias de bai, eta Javier Retegi, ez da? Bai, horrek izan dira, bigarren arauntako, fundazioaren ondoren egindako, gure lehendakariak, ez da? Eta Javier Retegi da momentu hontan, Eusko Ikaskuntzaren gidari. Hori da, 2002 urtea ezkero.
Bai, bueno, 2002tik bostera eta orain berriro aukeratu izan da, bai, lehendakari moduan, gizarte gure erakundeak bueno, bazkideek hautatu dabe, eta, bueno, nik uste dut indar handiz aurrera jarraitzeko esmoz dago. Javier Retegi, eta Eusko Ikaskuntza bera, bai, hori historian atzara eginda, sustraietara jo dugu apur bat, ez da gaur egun Eusko Ikaskuntza jarraitu egiten dago, zabal jarraitu bere, eta apur bat ezagutu daigun, gaur eguneko Eusko Ikaskuntza zer dan, ez da, zeta arduratzen da, hemen ikerkuntzea, prestakuntzea. Bueno, nire lagun batek ez haustan, eta uste dut azertatu ebala horrekin. Eusko Ikaskuntza transatlantiko handi bat da. Orduan, transatlantikoaren barruan badago zubia, agintearen zubia, badago badira kamarote desberdinak, maila desberdinetako, pixu desberdinetako kamaroteak, eta, bueno, gauz asko dagoz batera, ez da. Itxasontzia urrun joaten da. Bueno, astiro bai, eta baina batez ere indarron diskuten da, ez da errez bezbideratzen. Izeberja etorri izkero, igual bai, ez da, baina bestela urrun eta pisuan diskuten da untzi, ez da. Bueno, Eusko Ikaskuntzaren gaurko, bueno, haren dikan pentsatzen dugu saiak direla. Eusko Ikaskuntzaren adar nagusi bat. Sail desberdinak dagoz, hizkuntza eta literatura, folklorea, antropologia, artea, zientzia arloak, zuzenbidea, medikuntza, zinea, bueno, ez ditu ez danak esango, baina hainbat dira. Orduan, normalean, bazkideak, erabitako bazkideak dakaguz. Badakaguz bazkide batzuk, neurri batetan, Eusko Ikaskuntzakoak direnak, bere balio simboliko gaitik, eta bestearek esate bat moduan, Eusko Ikaskuntzaz balego barriro asmatu beharko genuke. Bueno, jente batzuk maite dugu euskal kultura eta egiten gara Eusko Ikaskuntzakoak eta ez dugu behar bada asko ere parte gehiago egiten Eusko Ikaskuntzan egon, kuota ordaindu eta bueno, balio simboliko hori indartu. Egon eta jagon. Bai, baina gero egia esateko Eusko Ikaskuntzako bazkide aktiboak eragileak izan behar dabe, eta orduan eragile izateko bere bidea da sailetan parte hartzea. Saiak normalean sailen egin beharra da ikerketa bultzatu, ikerketan lan egin, bazkideek deukezen proiektuek aurreratara dirua bilatu, bueno, neurri batetan presupuesto txiki bat badakagu golako gauzak egiteko. Orduan sail bakoitzak bere egingizunak eta bereke kongresutsuak egiten ditu, bere bekak baditu, eta arlo hortatik ikerketa lana egiten da. Bestalde batetik argitalpenak ere baditugu, eta orduan sail bakoitzak bere argitalpenak egiten ditu. Batzuk, kasu batzuetan argitalpen monografikoak dira, beste kasu batzuetan bazkidei zabalik diren aldizkariak edo aldizkari aleak dira. Neurri berean oinarrizko investigazioa bultzatzen dugu, eta bestalde batetik kategoria handiko investigazioa baitere. Pixka bat Eusko Ikaskuntzaren alorra hori dela esan beharko genuke. Hori litzateke arbolea, ez da, hortik adarra datoz gero. Eta hortik datoz arbolea, bai, adarra asko, ez da. Hor enbor bat dakagu, hor sartzen dira bazkideak. Baina gero gauz asko. Beste, hainbat ideia asmatu ditu Eusko Ikaskuntzak. Bueno, Rief aldizkaria, eta laster usteot Rief aldizkariaren eungarren urte horrena bihurtzen dela, mendeurrena ospatu behar dugula. Rief aldizkaria ere Eusko Ikaskuntzaren zera da, bere momentu honetan bere eginkizuna da. Aunamendi enziklopedia, ontxe bertan, sari garrantzitsu bat jaso duen enziklopedia Eusko Ikaskuntzaren esku dago. Baditu baita ere, internet, lehenago aipatzen gendun moduan, internet izan da Eusko Ikaskuntzak bilatu izan duen, nik uste dut eta Euskal Herriaren barruan, lehenengo tarikua dela, internet erabiltzen. Bai Euskosaren, eta Euskosaren saiatzen gara, Euskal Herritik kanpo bizi diren, Euskaldunak, edo Euskaldunen seme alabak, biltzen, eta bueno, haientzako bilgune bat saiatzen gara topatzen. Badugu programa bat baita ere hango jentea eta mengo jentea berriro zen ideak aurkitzeko, alkar ezagutzeko bide bat.
Eta gero, egin ditu baita ere fundazio desberdinak, Asmoz fundazioa, gehien batetan ikerketa eginez aparte, ikastaroak eta sortzeko, ikastaro oso desberdinak, sortzeko eta egiteko. Nik uste, ikusten duzunez, hainbat eta hainbat gauzatxo egiten duguz, batzuk erakundearen bazkideentzako, barrurantza begira direnak, eta beste batzuk kanporantzako, kanpora begira direnak, ez da. Gauza, nik uste berriro, Eusko Ikaskuntzak ez da dela galdu. Hasierako bokazio hura, ez da, unibertsitate mailako erakunde bat izatea. Gertatzen jako inguruan unibertsitate bat dagoela. Eta, beste lagunarek esatezta moduan, bizigu unibertsitateetik bizi gara. Eta gero, Eusko Ikaskuntzari beste zerbait eskaintzen dutzegu. Baina ez dugu galdu bokazio hori. Egin da bena da, nik uste dut gehien batetan zabaldu, dagozan bide berrien bidez. Baderitzazu, azurmamendu daiguzan atal horrek, ez da, zailetatik abiatu gara, zaileta aitatu duzuz, eta Eusko Ikaskuntzak lantzen dituen zail desberdin horrek, eta era desberdinak, hortartean dagoz Euskarri desberdinak. Hemen ikerketea, prestakuntzea, divulgazioa daukaguz, argitalpenei egin dutazue erreferentzia, papelezko argitalpenak ekarri daiguzan, Jon, asko dira, eta zabal dabiltzanak, esate baterako Asmoz eta Jakitez. Nik uste dut Asmoz eta Jakitez dala azken batetan Eusko Ikaskuntzak bazkideekin daukan harremana indartzeko daukan aldizkaritsua. Hiero agertzen da, handagoz zer egin dan, zer egingo dan, nolakoak diren ditugun asmoak. Bai. Hor dago, nik ez dakik gero, bazkide hori ez zeinakunean, kasu handia egiten dugun, ala ez. Hori da, azken batetan, Eusko Ikaskuntzak daukan arpegia agertzeko bidea, ez da. Neurriko informazioa da, eta gero bazkidea jakin beharko dugu, baita ere nola funtzionatu barruan, baina bintzet hori da egiten dugunaren berri emoten da ben aldizkari. Hor dago ikastaria, eleria, Manueleko nazaria, ondare behaitatu behar dugu, eta beste euskarri bat, eta zeuketan duzu moduan, beste euskal mundu batzutara zabaltzen gaituena, eta eurek gugana urreratzen gaituena, ezta? Hori Eusko News azimuratu beharrekoa. Eusko News da zerak erakundeak daukan beste aldizkari bat, aldizkari elektroniko bat, pixka bat gaiak gehiago lantzeko. Asmoz eta Jakitez azken batetan izango litzateke barrurako egiten den, naiz eta zabaltzen da, baina barrurako bazkidentzako egiten den boletina, pixka bat berri, gertatzen denaren berri emoten da dena, baina Eusko News izango litzateke gehiago aktualitatearekin lotuta, baina artikulu pixka bat zabalagoak eskaintzen dituena. Eusko News neurri hortan da internetez zabaltzen den aldizkari bat. Hizkuntzeari begiratuta? Hizkuntzari begiratuta nik uste dut batez ere gaztelera dela erabiltzen duguna. Uste dut euskararen langileak eskalduntzeko plan berezi bat, eta barruan gure bulegoetan euskara erabiltzeko plana badagoela, langileak gehienak euskaldunak badirelako, baina bazkideen artean denetarik dago, eta gehien batetan bai esan beharko nuke, aldizkarietan, aldizkari elektronikoetan oso erraza da, hizkuntza batetik bestera igarotzea, eta aldizkari elektronikoan badakago euskera, gaztelera eta inglesa. Baina bestelako aldizkarietan zaintzen dugu, saiatzen gara euskeraz zerbait, eta zerbait baino gehiago egiten, baina egia da normalean aldizkari zientifiko horretan, Riefen, Elerian, saileko aldizkarietan erderaren presentzia nagusiagoa dela. Nik uste dut euskeran gari garala eguneko 10ean, ez gabiz ondo baitik. Orain apurrak gehiago, ez da irratzaio honen bidez? Pentsatzen dut, irratzaioa batez ere askotan errepikatzen badugu, datu portzentualak gora egin gara. Hori hizkuntzari jagokona. Hemen esan behar dugu gero fonduak bere badaukazu zela. Arta zegu honen guztionen ganean berbetan gagoz, hau guztio batuta dago, Jon. Batuta dago batez ere interneten ditugun ondareetan. Hor, batzuk egia esan Eusko Ikaskuntzak fundazio bi dituelako, baina fundazioak batzutan kobre egiten esan berrikoa da.
baina bestela norbaitek erabili behar badu argazkiren bat, eta baina, bueno, bestela guk, bai, hor, batuta daukagu ez bakarrik Aunamendi, Aunamendi osoa, ari gara ganera Aunamendi gaurkotzeko lan bat egiten, gaurkotzeko prozesuan. Hori lizateke momentu honetan daukazu zen ikerketa edo behar garrantzitsuenen artekoa? Moztu egin dut baina bakatu. Eskerrak moztu duzula, ez dakit nire esaten dudan guztia hau interesgarria den ala ez. Nik uste duana da, lehenago, transatlantikoaren komentatuz, badagoela ikerketa dar bat, hori batez ere beken, proiektu eta argitalpen bidez gauzatzen dena. Badaukagula gero interneten bidez, hor badaukagula tresna oso importante bat, eta hor badaukagula gordailu bat. Gordailua esango nuke ez dala ikerketarako, gordailua da gehiago interneten bidez erabiltzeko. Ikerketen euskarri behar bada, baina gordailua nik esango nuke gehiago dala erabiltzeko tresna bat, gordetzeko, ez dakit espazioa, almazena, asko erabilibarik erabiltzeko tresneri bat, ez? Euskosaren apelliduen zera dala, gordeio edala, edo argazki zaharrena dela, edo Euskal Herriko musikaren gordailua, bueno, gauza asko gordeta dagoz, eta interneten bidez konsultatu bantzirenak, ez da, euskik eskuntza. Horrek erabilteko ere eskaintzen dago, erabiltzaileen inguruan berehala egingo dugu berban, bazkidei behar referentzia egin deutzague, eta hori bere sakonduko dugu, baina aurretik, zuzeu Euskal Herriko Unibertsitatean irakasle zara, eta literaturaren historia irakaslea zehatzago esateko unibertsitate munduan basabiltz. Basabiltz eusko ikaskuntzan bere. Zer eskaintzen dago eusko ikaskuntzak unibertsitateak eskaintzen dauanaz ganera? Ezer eskaini ezkero? Bai, bueno, eskaintzen dugu, bai. Eskaintzen dugu, batez ere nik uste dut, eusko ikaskuntza ikusten dut oso tresna harina ikertzaile barriak esitzeko. Oso barria. Planteatzen ditu baita ere beste proiektu batzuk, batzutan unibertsitatean lortzen ez direnak. Planteatzen dago, edo erresten dago baita ere unibertsitatean arteko elkarrizketa taldeak eratzeko eta finkatzeko orduan. Uste dut oso galdera interesgarria dala. Zazken batetan badago galdera bat, danok egin behar duguna, eta da, unibertsitatea dagoenean zertarako eusko ikaskuntza. Eta ez da bakarrik. Ezken ikusten dut beste funtzio bat ere bete beharko lukela eusko ikaskuntzak, eta behar bada. Lehenago aipatutako akademia zientzia bat ez daukagu Euskal Herrian, badaukagu Euskaltzaindia, hizkuntzaren akademia, baina beste herri batzuetan dago zen moduko zientzia eta humanitateen akademia bat ez dago. Euskal ikaskuntzak nik uste dut haien funtzioa betetzen da dela, eta neurri hortan oraindikan baduela tokia Euskal Herri honetan. Galdera benetan oso interesgarria da, zer gehiago emoten da unibertsitateak emoten da benetik aparte. Lehenago aipatu dut zut, emoten ditu posibilitate jakin batzuk. Udalekin, lehenago esan dugu, udalen estatutua egin zuela eusko ikaskuntzak. Udalekin hitzarmenak egiten ditu, badauka lotura harin bat, batzutan unibertsitateak ez daukana, eta behar bada ez daukana zertan euki behar, ez da udalekin loturak edo ez, nolalakoak. Baina, bueno, eusko ikaskuntzak nik uste dut betetzen da dela. Betik gora goinoko lehenagoko transatlantikoko zerarekin, hau da, eskilara osoko bidea, ez da. Batzutan, baita ere, lehenago esaten dutzen bazkide batzuk, euskal kulturaren zaleak direlako dago zenen, eta orduan zaletasun batzuk badira unibertsitateak betetzen ez dituenak, eta orduan betetzen ditu unibertsitateak betetzen dituen funtzio batzuk, hori egia da, baina betetzen ditu beste batzuk unibertsitateak betetzen ez dituenak. Eusko ikaskuntzara aurreratu gura izan ezkero, gaur egun zer egin behar daion? Egin behar dana da, nik uste duen momentu honetan internet euki eskero www.eusko-ikaskuntza.org horri aldea begiratu. Gioiarena, badakit beti esaten duzte, gioia deuken izenak izen txarrak direla interneten, ala da. Baina gertatzen dena da, eusko-ikaskuntza.org bakarrik markatu ezkero, badirudin norbaitek hartu zuela izen hori, ez duela soltatzen. Orduan guk gioia jarri berezan dugu, horri aldea agertzeko.
Gero guk baditugu ofizinak baita ere, eta bazkide izan nahi dabenak, bueno, gure bulegoetara joaz. Euskal Herria osoan? Bai, iparraldean Baionan, Iruñan, Araban, Gipuzkoan eta baita ere Bizkaian. Asmoetariko bat da, behar bada Euskal Ikaskuntzak laster izango du, egoitza bat berarentzako bakarrik, Zaragotzen, eta bueno, orduan behar bada askoz ere garbiago izango da. Nabaritzen dudana da, hain transatlantiko handia izan da, behar bada irudia ez duela garbi. Ez zaila da, berez gauza asko da Euskal Ikaskuntza. Orduan ezin du bat bera bakarrik, ez bat asmatzen olako irudi handi bat, argi bat, ez du irudia oso ez du, ez bilatzen. Baina badu bere soslaia oso ondo markatu Euskal Ikaskuntzak, eta uste nik jarraituko duela. Bazkidentzako, orduan, orain ganera zaritu ingo dugu bazkide barriak, eta bai, ez lehenago badago politika bat, ez geroago eta gehiago urbildu nahi dugu bazkideen egoerara, eta orduan bazkide berriak, mintzat urtean behin, baina ez bada ere, saiatuko gara bazkide berrien, harrerako ekitaldi bat egiten, saiatuko gara baita ere lurralde bakoitzeko bazkideak biltzen, gabonen bueltan ingo dugu zertxu. Ari gara baita ere, Bizkaia Forum, Bizkaian lan egiten, eta musika ekitaldiak, hitzaldiak eratzen, eta ari gara baita ere, komunikazio harinago bat, ez da erreza, baina internetek asko laguntzen dugu, komunikazio errez bat izaten, bazkideekin. Transatlantikoari egin deutazio referentzia behin eta berriro Eusko Ikaskuntza oso handia da. Eta batzutan ez da errez heltzen maila batetik bestera. Hortxe dago transatlantikoa, astiro baina badoa, nora doa, Jon? Nik uste momentu honetan Eusko Ikaskuntzak duen asmoetariko bat dala globalizazioak gure herrian daukan eragina aztertzen. Badu, zeregin bat baita ere gizarte berri bat atorkula ikusten, on izatearen gizartea krisialdian dagoenean, aztertu da behar dugu soziologiaren aldetik, retegi enpresa mundutik dator, orduan enpresa mundua baita ere kontutan hartu beharko genuke. Ikusi zer dan Eusko Ikaskuntza, Eusko Ikaskuntzak ikusi nahi dau, zenolako aldaketak etortzen jakusan, eta etorri baino lehenago, zenolako erantzunak emoten dugu zuen. Globalizazioaren aldetik, on izatearen gizartearen aldetik, gertatzen diren aldaketak, zer nolako aldaketak izango diran ikusi nahi genuk ez. Eta hortaz izan dazken kongresua, eta jarritzen du lanean horrez. Baina, badinotzut, nik uste dut horrein dikan, Eusko Ikaskuntzak jarraituko da bela bere hanka biekin, hanka akademiko bat izaten lehenengo, eta gero divulgazio lan bat egiten baita ere beste alde batetik. Hori guzti hori, Bizkaia Irratiaren sintonian ezagutuko dugu, gaur lehenengo saioa, Eusko Ikaskuntza ezagutzeko, jorera gonbidatu dugu, Jon Kortazar jauna. Jon, eskerrik asko, ona etortzagaitik. Zui da, pentsatzen dut benetan, hasi dugun lankidetzak izango duela etorkizunan bat, eskerrik asko. Mil esker, eta ondo izan. Agur.